2013an hasi nintzen oiotegiarekin, zan erreza izan, ze hiritik etorrita, ez nekan esperientziarik arlo honetan. Euskaber oso aditua da arlo honetan, segurunik bere laguntza gabe ez nukela oiotegia aurrera eramango. Dena ondo zijoala ikusiz, landa etxea eta hipika zentroa irikitzea animatu ginen. Hementxe gaude, nire bi semekin, Luken eta Xuban, 11 eta 8 urte dituzte. Lukenei asko gustatzen zaizkio animaliak. Kontatu iezu zer dakagun hemen? Bueno, hemen 15 aldi ditugu, 5 aldi eta 10 poni. Bueno, ingo diezu demonstrazio txiki bat. Bai, venga, Macarena. Sei mila oio inguru ditugu, aske dabiltza beti, nahi duenen kanpo, nahi duenen barrun. Ikusi, gura arrautzak, hori-horik, gelatinosok, euskolabel, baserrikoak, oberenak. Hemen txeari naiz, errezeta begiratzen, kroketa simplea da, baina ikusiko duzue, zerbait diferente egitean saiatuko naiz.